Bai, ni jokatu izkiaten 3 urtietan izan da gure helburua, beti igotzia izan da, baina pandemia hoala eta ez zuala, ez genian asmatu aurrengo 2 urteetan, da aurreko urtean tokatu ban. Gure Zauzko taldea da, juvenil nazional mailan dagoen taldea. Ez gintuan ekipo bat hola ikustekela eta egarki jokatzea, ez zuen, baina talde bat gintuan. Talde ona lortuen unitia, gehien bat talde bat ikusteko izan berren gehi auki genuen hori. Talde horrek eukitzeun talde batazun bat. Ia ezan aurten ondo hasi geha, baina bain pixkat berakagoaz, baina espero dugu berriz bidian jartzia eta ondo jarraitzia. Baina bai, azkenean hori, ligo bat gorago eta ritmoa eta intentziadia notatu itea. Baina eharki, oso guztua hemen jokatzen. Iotzean talde batena zaila izatea gora biratzea, normalian izatea, ligan mantendu lehenengo hortia, baina guk lehenengo entrenamendutik itzen genuen eta algenun gorena geratzi izango zen helburua. Eta eharki hasi ginen, goian, lehenengo postuetan, bigarrengoan, eta azken 5 partiotan bera indeu, eta oain 8. gaude, baina jarraitu nahi dugu goian eta borrokatuko dugu hortako. Entzun genianean ilusio entzitxuen, komentau genian elkarren artean, da hori dana postu gintuan. Ilusia handiakin zari hori lortzia eta hori komentatu genuen gure artean eta postu ginen. Beste eskuzat berriz danak juntatzeko eta ingenun urtiataz pixkat ditzeiteko.